Herri frontean egon ginen 1936ko hauteskunde historikoetan fasismoari aurre eginez. Frankoren kontra borrokatu behar izan genuen 40 urtez. Ezker Abertzalearen sustraiak landatu genituen, eta gu sortu ginen enbor beretik sortu ziren besteak. Herri frontean egon ginen 1936ko hauteskunde historikoetan, eta herri fronte berria gara 2007ko hauteskunde historikoetan ere. Baietzaren frontea gara. Baietz esaten diegulako instituzio demokratikoei. Sentsibilitate politiko guztiek parte hartzeko eskubidea izan behar dutelako. Baietz konponbide prozesuari. Gatazka honek benetako konponbidea behar duelako. Baietz Euskal Herriari. Gure herriaren askatasun nazionala eta soziala eskuratzeko jaio ginelako. Baietz erabakitzeko eskubideari. Autodeterminazio eskubidea baita gure herriaren askatasuna bermatzeko tresna. Baietz bakeari. Bakea justizian oinarritu behar delako. Une garrantzitsu honetan, Eusko Abertzale ekintzakook gure herriko langile, antifasista eta borrokalari guztioi dei egiten dizuegu. Bozaren bidez, demokraziari, konponbideari, autodeterminazioari eta ezkerrari ateak irekitzeko. Gurekin batera, Euskal Herriari ateak irekitzeko deia luzatzen dizuegu. 1930ean Euskal Herriko eskubide nazionalak eta langileonak defendatzeko sortu ginen, eta orain, orduan agindu genuena betetzera gatoz. 36ko gerran eta frankismoan borrokatu zirenen ondorengoak garelako. Herri frontean egon ginen 1936ko hauteskunde historikoetan. Eta Euskal Herriko historiari bideak irekiko dizkiogu 2007ko hauteskunde historikoetan. Esan baietz Eusko Abertzale ekintzari.